Oso garrantzitsua da horrelako foro bat hemen izatea, batez ere gure helburua delako enpresen lehiakortasunean lan egitea. Eta orduan enpresek dauzkaten hausnarketak eta arazoak eta partekartzen dituzten gauzak euskara txertatzeari buruz guretzat garrantzi handikoa da. Dinamika honetan parte hartzeak gure hizkuntza irizpideak zehazteko laguntza profesionala, teknikoa eta orientazioa eman duzku. Guri prozesu honek eman diguna izan da egitura bat eta abia puntu bat gure hizkuntza politika zehazten joateko eta irizpide batzuk apurka-apurka pausoak emateko euskararen trantsizioa gauzatzeko gure enpresan. Araba euskaratzeko halako iniziatiba gehiago egin behar dira eta falta botatzen duena lantegiak eta industrialki dauden enpresak gehiago emegotea. Aukera moduan ikusten dut enpresa foroa, ezen nire arloan, nire ikaskuntzan ezinbesteko bai da enpresaren parte hartzea ikasketa prozesua ganoraz burutzeko. Baliabide asko daude Arabako enpresontzat, euskararen erabileran eta kudeaketan aurrera egiteko, pausoak ematen hasteko eta aurrera jarraitzeko ere, asko doakoak dira, diru laguntzak daude, ziurtagiriak ere badaude, doako aholkularitza zerbitzua ere bai, beraz, ez dago aitzakiarik eta animatzen zaituztet euskara kudeatzen eta erabiltzen hastera eta pausoak ematen hastera.